ezagutu nuen, neguriko telepizzan, peperonia eta piperran ikustuko nuen gizan. Laster zita izango genuken, Andra Mariko elizan, ezkondu arte ez egiteko asmorik ez balu izan. Ezkondu arte ez egiteko asmorik ez balu izan. Urrena txirrindularia zen, kaskoa eta kulota, lizentziaturaz abokatua sukaldaria judoka. Ametxetako printze urdina, guapo eta poliglota, pena bakarra urrun daudela Barkose eta Algorta. Pena bakarra urrun daudela Barkose eta Algorta. Ondarrutar bat ezagututa, zegorputza zenbat arte, lotxari gabe aritu ginen izerditan daikotake. Berez mutila maite nuenik, ezin ukatu nezake, dena primera joan zitzaigun hizketan hasi zen arte. Dena primera joan zitzaigun hizketan hasi zen arte. Urrengoa zen pilotaria, Abadiñoko piraña, luzean pasa egiten zuen eta laburrean kaina. Esaten zuten frontoian zela, oso atzelari bikaina, zaletasuna frontoietik mantendu ohi zuen baina. Zaletasuna frontoietik mantendu ohi zuen baina. Bizar luzedun azpeitiarra, Frediren lagun zen urtzi, ados ez zela neban maiteak oso garbi zigun utzi. Nire arreba ukitu ezkero, biziko aiz oso gutxi. Gutunik jaso izan dut baina ez dut berriro ikusi. Gutunik jaso izan dut baina ez dut berriro ikusi. Azken aukera hause izan zen, San Antonio ala hil, eta santuak lista desperan jarri zizkidan 9.000. Orain badakit Durango nola, dagoen hainbeste mutil, eta zergatik kokatu zuten Urkiolatik hain hurbil. Baina denak ez direlakoan, Mister Pinedo